Bideo honetan 29. orrialdeko 24. ariketa. Eta dino, sartu erro barruan eta simplifikatu. Jakin behar duguna da, erro baten barruan sartzen dugunean, berretu egiten dugula biderkagaia errotzailearekin. Beraz, lehenengoa, izango zen, 5 errokarratu baten barruan sartzen badugu, lehenengo idazten dugu dagoa naia, berez, 3 bosten, eta 5 sartzen dugu 5 karratu bezala. Orain simplifikatu, izango zen, 3 bider 5 eta erro 15. B, daukagu, erro 18 eta sartzen duguna da erena. Erena erro karratu batean sartzen badugu, sartzen da erena karratu bezala. Hemen simplifikatzen dugu, hau izango zen 18 zati 9, beraz, erro 2. C, bi hau sartzen dugu errotzailea 3 dekone erro baten barruan, orduen 3 erro 7 laurden dagoana, eta 2 sartzen da 2 ber 3 bezala. Orain simplifikatzen dugu, eta horretarako lehenengo faktorizatzen dut izendatzailea, 2 ber 2, eta orduen daukaguna da 2. Beraz, 3 erro 7 bider 2 edo 3 erro 14. Vale, urrengoa. D. Bi hau sartzen dugu errotzailea 4 dekon erro baten barruan, beraz, 4 erro 5 12 bider 2 ber 4. Faktorizatzen badugu, 5 bider 2 ber 4, eta 12 3 bider 2 karratu. Beraz, simplifikatzen badugu, daukagu 5 bider 2 karratu, zati 3. Edo, 5 bider 4 hogei, zati 3. Hogei eren, errokizun bezala. Vale, bat biren sartzen dugu erroaren barruen, orduen daukagu 12, eta bat biren ber 2. Beraz, faktorizatuz, 12 da 2 karratu bider 3 zati 2 karratu, eta simplifikatuz erro 3. Eta azkenengoa F, errotzailea da 3, 9 laurden dagoana, eta orain 2 eren guztia ber 3. Bakoitzari bere berretzaile pinizkero eta faktorizatzen badugu barruan daukaguna, 3 karratu bider 2 ber 3, zati 2 ber 2 bider 3 ber 3, guztian, orokorrean daukagu 2 ber 3 zati 2 ber 2, 2 eren.